Patxi López hautagai sozialista Forondan izan da, aireportua lehiakorra izan arren alderdi popularrak erabakitako ordutegi murrizketarekin ez dagoela ados esateko. Euskadik kupo ordaintzen du eta 24 orduz lanean jardun beharko lukeela dio Patxi Lópezek. Espainiako gobernu popularrak argi utzi du zein den lurralde honetan egiten duen apustua. Aireporturik ez, trenbidearen luperatzeari ez, eta guzti hau, Arabako popularren onespenarekin. Forondako langileak keixu agertu dira kanpaina ekitaldian. Lópezek enpresa komiteko ordezkariaren eskariak entzun ditu eta gogoratu du Gasteizen ez alkateak ezta diputatu nagusiak ere ez dutela Forondaren inguruan hitz erdirik esan. Hau da Alderdi Popularrak Araba eta Gasteizen alde duten konpromisoaren seinalea.